Uste dut lehen urras bat dela, eh? Lehen urras bat dela eta aipatu dut, baina neniz duzatu Belgikaren kasua. Belgikan, azken hilabetean izan dira errege eta erregina Kongon izan dira eta barkamendu eskatu dute, ofizialki, herriaren izenean. Kolonizazio bortitza jasamaitute eta uste dut atxagaren liburuan agertzen da, zazpietxe frantzian hortan. Eta beraz, barkamena eskatu dute. Baina denbora berean, duela bi urte edo, ikerketa komisio bat ere osatu dute Bruselako parlamentuan. Justuki, kolonizazio denboran eragin zauri, humiliazio eta horien guzian, horien guziaren inguruan ez da badatzeko eta lekukotasunak hartzeko. Eta gero da, hori egin ondoan, bi herrien artean, harreman berri bat eraikitzearena. Eta egia da, gauzak, eganak balin badira intzinetik aitortuak eta barkamendu eskatuak, behar bada, erresago dela, eman dezagun Frantzia, oraindik, herrialde kolonial bat bezala, kolonial unibertsal bat bezala agertzen da, berak ez du sekulan barkamendurik eskatzeko xederik. Erraiteko, badela, barkamendu eskatzea hasiera bat da.